Eskola sartzea gaur milaka ikaslerentzat Ipar Euskal Herrian, 110.000 inguruk hasi dute ikasturtea Pirineo Atlantikoen departamentuan, erdia inguru Lapurdi, Zuberoa eta Baxenafarroan. Saran eta Senperen egonda Frank Dolosor lankidea lehen egun hori jarraitzen. Arratsaldeon ikusentzule, eta irailaren lehen honetan guk ere sartze eguna dugu, hemendik goiti egunero berriro ere zuei Ipar Euskal Herriko berri emateko, eta gaur zoritxarrez zaharrak berri, Frantziako estatuak 30.000 euro murriztu badizkio Euskararen kultur erakundeari, eta barkoxen ere egongo gara udan egin duten pastoralean murgiltzeko. Ez galdu. Udako oporren ondotik eskolarat itzultzeko tenorea heldu da astelen honetan, hemen bezala Senperen, Katjalin Elizalde ikastegian, hemen aurten, 181 ikasle. Lan gehiago eta lagun berriak ere. Etxeko lan gehiago, ebaluaketak. Ezagutu gira beste aurrekin eta gintzeko joko batzu. Urtero zerbait ere berri eraiki behar dugu. Bigarren hezkuntzan aurtengo berritasunen artean, adimen artifizialari buruzko formakuntzak eskainiko dituztela. Gure lanerako zeineraino den baliagarra ikusteko, alde batetik pedagogikoki eta gero administrazio mailan ere bai. Hezkuntza sailak dio ikaslean osasun mentala orain arte baino gehiago zaindu nahi dutela, ordezkari bat izendatuko dute lurralde bakoitzean. Ongi izatearen inguruan egin nuke gehien bat, eta hori ez da behia, baina hori elkarbizitzaren bidez eta zaintzen dugu, askatik ere badugu laguntza, profesional ezberdin laguntza badugu, eta hori ere kontan hartzen da bai. Denak gira ezberdinak eta entzatzen gira bakoitzaren beharrei albezain ongi erantzuten, eta hor elkarlan handia da beraz jaiten duena askako profesionalekin, familiekin, eta kanpoko beste eragile ezberdinekin, aurrak segitzen dituzten edozain profesionalekin, hori betidanik lotura azkarra izan dugu. Sarako ikastolan aurten 62 familia, 83 ikasle eta 8 irakasle. Nik hemen beti ezagutu dut zaintzearena, aurra zaintzearena, aurren berezitasunak zaintzearena, uste dut ikastolan hainitz egiten dela. Beraz, ez da olako aldaketarik izanen hemen, baina badira batzu behar berezituak dituztenak, ofizialak, eta adibidez MDPH-en edo deklaratuak, gero aur bakotsak ere baditu berezitasunak, eta uste dut erakasleak saiatzen direla kontutan hartzen bakotsaren nortasuna eta beharrak eta sentsibilitatea. Ikasle hauek astelen honetan hasi dute berriz lana, baina batzuek gogoan dute jadanik ondoko oporrak urriaren 18-tik azaroaren 3 arte izanen dituztela. Hogeita 15 urtez etzen inoiz gertatu. Frantziako estatuak 115 apaldu du euskal kultur erakundearen aurrekontua. Hau da, 30.000 euro gutxiago eskiniko dizkio. Kolpelatz bat euskal kultura eta euskara berarentzat Joaine Etxebestekeko kultur eragileen batzordeko ordezkariaren erranetan. Oso txarra eta sorpresa handiaz eta eke sortu da dura 35 urte, sekulan ez da apaltzerik izan. Ez da halere estatuak 2005-etik ez zuen emendatu bere aurrekondua, mena mantentzen zuen, bestek lagundu dute gehiago, geroztik, mena murrizterik sekulan ez da izan. Jakin behar da murrizketak aurtengo aurrekontuari eragiten diola. Ikusiko nola antolatu beharko dugun, gaiten dugu 200 elkartekide ditugu, 120 proiektu sustatzen ditugu urte guziz, ekosistema baten tresna gira azkenean, eta ekosistema oso hori hunkitzen dugu, eta 30.000 euro da 20 edo 30 proiektuen artean gutiago sustengatzen ahalko ditugunak, adibidez. Etorkizunari begira kezka ezin du gorde ordezkariak. Barakigu departamentuan diru murrizketak ere izan dira hainitz, mena ekeren sustengoa eta eken duten konfiantza segitu dute aurten arere, eskualdean berdin. Horiek indarra dute eta estatuak ez. Beraz, nola erreakzionatuko dute ondoko urteetan. Hori da gure kezka handietariko bat.
Gogoratu behar da uztailean 2026ko aurrekontuari dagozkion neurriak iragarri zituela François Bayrou. Lehen ministroak estatuak 54 miliar euroko zorra zituela gaineratuz. Lehen biktima euskal kultura izan da. Kultura lehen biktima da, hori da arazoa. Garai nahasko joietan eta ilun hoietan kultura aitzinan ezagri behar litaikelaik eta elkar bizitza eta guzia, hori dira lehenik suntsituak. Eta horren bahnean, gu, eta hori jaiten dugu, gu kulturan, frantses kulturan, ez dakit nola kontsiratu giren, ez gira konpainia bat edo ikusgarri gela bat bezala. Guk eskual kulturaren ekosistema hor dezkatzen dugu eta gu unkitzearekin beheun elkarte horiek eta gehiago unkitzen dituztela. Ez bada indarrik emanik eskualaren sustatzeko, desagertzekotan girela 20 urten burian. Hori da ulertu behar dutena ere. Irailaren 13an erakundeko administrazio kontseiluak hitzordua du uztaritzen eta bertan egongo dira hautetsi eta baita estatuko ordezkariak ere. Hitzorduaren kari mobilizazio artistiko bat prestatzen ari dira. Mobilizazioa baino lehen batzordeak iparraldeko kultureragilei sostengo gutunak idaztea eskatu die eta jada 50 eskutitz baino gehiago eskuratu dituzte. Aurtengo pastorala Barkosen egin dute uda hontan. Usaian bezala, meza, desfilea eta emanaldia. Urrats kolektiboak izenburupean, 20. mendeko borrokak ekarri dituzte barkostarrek oholtza gainera. Hasten da enbataen sortziekin, jutan hoi eta hiuan, eta bukatzen da ETAen armagabetziekin 2017an. Jentek gizartiak jaikidin zerbait nahi dugu eta jakasten dugu. Ez dugu guk jaiki hoi, gizartiak. 60ko hamarkadan hasita enbata mugimenduarekin euskara, ikastolak, laborantza ganbera, kooperatibak, mugimendu feminista edo euskal kantagintza besteak beste. Geo badira ebai euskal kantaiek ekarri diena jutan hoita hamarkadan, lehen kantaldiak, zen eta ordin sortu behitira eta hor egiazki miting heli bat zien, etzien kantaldi heli bat. Et bai iparaldian, bai hegoaldian, zen eta jelkaldi heli bat igaiten behitira hegoaldian. Geo ondotik ikastolen sortzia, bada alkaen sortzia, Euskal irratien, irrati libren sortzia eta adibidez Sibeoko botza heben Sibeuan. Bada ELB sindikaten sortzia, Eskol Herriko Laboantxa Gamaraen sortzia, Euskalmun eta EHZ festivala eta bakebidea, urentzin. Eta izenaren logikarekin idaztearen eta zuzentzearen ardura ere kolektiboa izan da urten. 7 idazle eta antzez lana ere 3 erreientek zuzendu dute. Indar habo ekarten dizu taldin eginik delaik ikus molde edo ideia habo agertzen behita. Suiet edo protagonistarik gabe, baina bilagunek gorpuzten dituzte gaiak. Amaiur eta Argi gazte abertzaleak. Argi eta Amaiurek jarraikiko titzie juntan 20 urtez izan tien ekintzak Euskal Herrian eta mugimendu politikoak. Euskal Herri osoan agitu dena eta iparraldin justut agitu tien ekintzak errepresentatuik dutzu. Itzaleko lan egin duten emaz eta gizonen lana balioan jarri nahi izan da. Eta transmisioa ezarri da lehen lerroan, gazte ugarik hartu dute parte. Geia haitatu ondun, bigeren erabaki azkarra izan da, idaztia edo proposatzia idaztia gazte zumaiti, elkarteko gazte zumaiti. Eta nik hastual bizkarrezura egin dut, eran nahi du jelkaldi guziak, istoia, kontatu eta ze ezarten ahaltzen, eta geho idazteko proposatu gazter eta... Hoi uste dit, zela bait transmisio giz haitatuk izan duzu, gazter hani bat botza
ikasteko eta tauladat heltzeko. Zigarria behasgarri izan duzu jaenetako eta pentsatzen dit beste gaztentakoe. Euskal Herriko historia ezagutzea amini bat, historia hoi ezagutu dienekin partekatzia eta elkarrekin handitzea. Gazte gututzu bat itzuge hoita bat urte eta ordin dira juntan hogei urte agitutien gaizak bai deskubritut itzuge amini bat. Enetako ja historia hoi ezagutu dit, hale edo ene aitetamek eta jarraiki eta egia transmisione ideia hoi importanta zela eta horrek hunkitzen nahial, harronizala hortan parte hartuk, zenta Euskal Herriko gatazkak eta historia ipatzen titzugu eta horren partekatzia belaunaldi gazteekin eta mesu azkar hoien iganaztia egiazki gaiza zinez edera duzu. Harrotarzun bat erranik ez, sibotar gija batutzu helbuzun bait, izatez Euskal eta sibotar, maskada baten parte hartzia, pastuala sigidan, eta uste dit behortaz harro izaten algiela eta sigidezan hola. Ikusentzuleok urrats kolektiboak pastoralarekin amaituko dugu gaurko saioa bihar arte. Guira Euskadiko gazte liberia.